2019 urtean gaude eta kutsaduraz betetako mundu batean bizi gara. Ez dugu ingurumena zaintzen, hurrengo irudietan ikusiko den bezala. Ez gara gai edukiontziak irekitzeko. Udaletxeak zabor bereziak botatzeko ematen dizkigun baliabideak ez ditugu erabiltzen. Baina txarrena da, multinazionalek, gobernuek eta fabrikek gure planeta zaintzeko dituzten akordioak betetzen ez dituztela da. Beraz, zaila gaitezen gure gaztetxoei planeta zelan zaindu behar den erakusten. Gaur, mendira joango gara egun pasan. Motxila eta batatak hartuko ditugu eta bago azpikitaka. Ongi! Boltsa bat ekarri dut, guztia jasoko dugu! Mundu bakarra daukagu.